Iturri zaharrak ureztatzen gaitu. Ur hori da gure arbasoengandik jaso dugun herentzia aberatsena. Ura da hezkuntzaren magia, batzutan edukia, besteetan balorea eta sarritan maitasuna. Umea hazia da, ikaslea. Hazia ereiten eta ureztatzen dutenak aldiz, guraso eta irakasleak. 25 urte betetzen dituen eskola lur emankorra da, hazia sustraitzeko beharrezkoa. Nondik gatozen erakutsiko diguna, nora goazen jakiteko. Gure bidaia, gerra hasi baino apur bat lehenago hasiko dugu. Lezama, herri nekazaria zen guztiz, eta 1004 biztanle inguru zituen. Herriko hizkuntza euskera zen. Ni zazpiaz, eskolara, atatera kontua. Egun betzun leheno, zazpi baino. Zaik eskolara. Eskolaren egun hau, lizten. Eta bosturteko da beste abanakoa. Zer, azkanerik izten. Korrutxuen erduapez. Nune asko batera eskolara zeg, handinde sartze zilez. Oine, irurte ez daratzuz desteko zuz eskolarako unu asko, bai orduen. 6 urte edo bost, danak eskolara batera eta eskolara beterik. Beterik otezi. Ez ze guztitan une asko. Baixuke pokarra hogin duen. Pokarra izin emear. Egun gauten gintzen eskolan. Txarra bat ez bada bestia da, bat normalmente. Egun batxu beretu gintzen. Eta luzeno eskola barik. Eta gero, zian bihar, nahi batxu duzaren gauen lantar, eta eskola da egozan. Gauen horretxu duzen, oinonek ez eta joko da. Zian biharra da. Eta berra barri behar, dago eskola da belintzen. Eta berra zarean, nik ez zira ere ez bezkaitera egun tutorri. Txagurbiko gihartzen egon. Eta luton eskolatik eta zentorte. Kapeko lotxe presteko iten. Amazutun dut giztu. Sei zazpi urteaz ni pentzen, laune barra bai hon gintzezela, lehen eskolia geuk izterrin. Laune barra bat, hori eskolia. Eta gero handik gero gerri etorzan da berriz edo aldan lekutara eta genduzan. Bai, lehen eskolia geuk izterrin egin hori. Honek izien, gerra urretik. Gerra urretik izien? Leheneko inauguru zerrean, ordu otxo leheneko jantzaren eguneko. Jantzarego, ibili. Neska mutilek batera hoinen. Gaztetxoak aparte eta handienak neska mutilek. Erdiko eskolan, diario tegintzen hemen erdiko eskolan. Gaztetxoak atzeko eskolan dutasi. Erdera jakin behar. Ezin behar euskeraz ez badere, bueno, kastigu fijo. Erderaz, daikixi izkendun da peine, nik izan manak egintzezan. Carmen izan Alvarez, Luis Maria Alvarezen ama izan iren lehengo maiztiri. Eskolara sartu, eta lehengo lehitan ikizien nuna, neu izin nintzen. Bai gero nuen izaten guztan eskolako duzek. Pizua pakaten duen. Da pelotalakia, azpide, oinuak eta egun dituzu maizugan. Maizuk maizterako zein biek. Maizu eta maiztrea,
matrimonio zen. Hau da gerran suntsitu egin zuten arte, udaletxea eta eskola zen eraikuntza. Mila 1937 urteko ekainaren 12an, frankistek Bilbora heltzeko asmotan, Gaztelumenditik Burdinezko gerriko apurtu eta Lezamara sartu ziren. Horretarako, 100 hegazkin eta 30 bataioi erabili zituzten. Frente a Menonzana, cinturón de hierro, y eso, digo, bestetik, Gaztelumendi apurturen. Gaztelumenditik lehinera, hortizia apurturen, atzeak goitzien, sartu atzatek, abiak eta beste abio boñoz. Frontean 18 gudari Lezamar hil egin zituzten, eta herriaren kontrako bonbardaketan gutxienez 5 pertsona. Preso ere, 50 lagun baino gehiago eraman zituzten. Aita, gana burtuen, bombardiak eta antziz, juren aierza. Zagarra sarriko botilet, daude baino uste dute zarrago. Gomina, botoune justu pasatzen, zudipera, karrada, justu antziko ja. Danok etzetik fuera. Esan egon da, bizitikorik esan egon. Gurezia. Ze mutileke lau zan batera prisioneru. Lau neba. Gerra amaitu eta ondoren etorriko zirenak ez ziren atseginagoak izan. Eta danerik. Etzeatan gozia, bueno, nebarre basko ginen gube, eta pobreak, oso pobreak, eta bez. Eskolara joaten ginen herrire, txokolati erosten ginen herrien, da hori zati bet eta jazta, eskari. Baserri eta beti gitzitxo, talo egitezatu. Hartu gure. Ariaz talo egitezatu zen. Ariaz, ostia mai. Gero barriztu duren, gero gontzien prisioneruek, egiten barriztu. Osea, eskoliari motzien, kristelak eta barriek eta beste forma bat emotzi. Ostean, prisioneruk ez zuten dituzen horra zelan sartu ziren, da guk eskolatik herrire martxe bezin. Kulpagabiak hil zian. Eta nik izaten nuen, eskolara joaten nintzenean, zuegaz joaten nintzen, han eskeit ikusten nuen ikusiztiarren. Esaten nuen, eskizetako horreri kantetan etorri gukona da, hemen ikusi usenak ikusite, berriakaz. Zufentzetasun normala izizela. Itzelak ikusi duen zen, itzelak. Egon da banderi eminin lehenko kanpoan. Haxen biztezan lehenko, eta barroioan da neskite da nakusi. Eskolara niri gero ja esaten asko guztetan joaterik. Orduko irakasleak herrian bizi behar izaten ziren. Ni pentsen dut lehenkotan bizitezila medikuek konsultia dekon antxegoien. Nire buruen hori da sartute, esateren eskolatan bai. Han egon ziren oioak eten gire. Hau da Lezamako maestroetxe eraikuntza. Badakigu beraz nondik datorkion izena. Gure bidean aurrera egingo dugu diktadura sasoiko eskola ezagutzeko. Guasma plazara. Eta hori erdie egon zen, grijoa. Gero brea edo botatzen. Hori rieguko brea edo botatzen, horra purbet. Eta handiko alderti bedarra, eta amendik beste bedarra. Eta hemen egon zen mastile, holan, eminte egon zen, eta hor banderia altzeta zen. Egunero, goxeko behatzitan. Eta gero arrantzaldean, ostada bajatu. Eta ara bi bidel dute zeitu zen, maixuek, goikoak, bekoak ez. Horren autoridadia goikoak eukiguen, goikoak handienak.
Txikerrak hortak. Doble trapuzarran, eta gurrune artean. Gurrunean barriro. Euskal Andra gizonen odola, ez da isuriko de balde. Sagarrak daude ustelak, mikaztu dira upelak, lehengo aldean orain garagu, abertzaletxik. Bai, hemen egon maie, entzera du, osea, zera, pizarria. Pizarra handibe. Eta hor egon zan Franco, eta han Jose Antonio Primo de Rivera, eta erdi ikurtzia. Buka egunero ateratzen gendun bandera, Espainiako bandera kanpora, Cara al Sol, himnoa, ni gara jortakoa naz, baina justu azkenetakoa. Zagarrontoak gorrituzu noiz itzuli txaropena, ez zait gogotik akitu. Esan eta, bueno, maizu komunera doanean, zagauzarra bota bion. Gau zanean maizu komunera, rana bentana zarratu. Soltetan dotek, zagauzarra handik azten da blinta bat, gure guztie eskola ekarriak joan zan, zagauzarra gata ezirik ezatik edeko jarrik dute. Jo, Bai, eske... Egiten gendu zuko petaztadak, Osea, emote oskuse pasadak emoteko... Bai. Bueno, bildurrik ez getu nahi, bildurre oneri euk egintzen, oneri. Bueno, miritu zulako. Hau txarra. Zan persona bat nekaguen di. Txarra, Txarra, aparte de regimenian, hori da. anarkiste nato. Nato. Bertzian, atzazra beti baite, rapaute, eta berakatzen mote duen punte. Bolen reglamentu nian miniristeko, txe egu guztietan, bata edo bestiarik arratea botazu. Diktaduraren ondorio bat zan, hezkuntza berabe oso diktatoriala, ezta? Eta bizi behar izan gendun egurre, benetako egurre. Bertan umea belarritatik oratu eta altza hau. Ikarrezko Asuncionek eraztun nahiko eder bat zeukan. Buelte moten etzan, eta arpegi ondo jarri eta da belarri ondoko ederra egin dituen. Garai, zoritxarrez, nik dekoten gogorapena hori da, ez da ona. Eta ordu nukeratuen letzerak egia. Joder. Letzerak oso egia da mazuk. Claro, ez da oingo modulez. Bai, orduen, etzera bazen da zeuk ez egingo zen du. Goitioltzako auzo-eskolan gauzak ere antzera joan ziren. Zigorrak, Julian Maisuari ondine kotxe garbitu behar, gainera, sexuz bereiziak zeuden herrian bezala. Eta lantzian, ara balian martxotu den deskartera no sartu. Maestrean dikoitik paruetan lan bituten egala, eta jabazer mutilez erreiten du. Orduen esan egon geurko moduko neskakaz da holango konfiantzarik. Hartu guni babes. Hirurogeita hamarkadaren hasieran, 72-73 kurtsoan zehazki, oasi bat zabaldu zen Lezamako eskolan. Javier Urrutia irakasle gazteak, irteerak antolatu, gazteen iritziak entzun, eta 11 ekintza aurrera eramaten zituen. Geroz eta hurbilago zegoen hezkuntza sistema berriaren lehenengo seinaleak izan ziren. Ezin da diktadura garaiko hezkuntza aztertu erlijioa kontutan hartu gabe. Izan ere, askotan, gela barrukoa baino garrantzitsuagoa zen elizakoa. Elezarako, libru gabe da izan, hauzi libru nada urruna, elezarako libru danak, kantak eta guztiz, eskolak guztiz.
Eleixan. Eleixan. Jo, aixitezan, Eleixan. kastigu egutzako terriblia. Gutzate, bueno, amarra bat, bai, terriblia, Arrastien lauterdietara edo izitezan, errosarioa. Eta han eukite oskon igual ordu bi ingiruen edo. Eta egon inbian? Eta egon inbian. Eta Don Pedro León egon zan, hemen lehenengo Don Pedro Artabe baino lehen hau. Eta arek emote oskune, katekesitzen. Komuninua egiteko. Eta apurbe molestetazan ari, serian aregaz nimena da. Tak! Bai, jo, ez, kaska indezek, jo. Hilen bigarren domekan, ume guztiek konfeseute komulgeta. Beti, ze pekatu egiten duzu, matazta joan ara. Bai, orduen hori hon zan. Jo, bastarrera, abez, bostaben bari eta salbe bat errezelta ez. Eta konpitxeta otezin, maizu eta abadia, Bai. Eta gero, anotatan, igo limitutzu, edukazion zero. Atzera eroten zendunia, apa, nise konteko txotamari eta iti. Gaur egungo eskoletan ze gertatzen da erlijioarekin? Eman aldabe bai, beste erlijio motak dekogu salboan, ezta? Orain, gela batean, ni badeko kasu bat, gela batean egon aldira bi edo hiru erlijio desberdinak, ezta? Eta orduan hori be, umengan jakimina sortzen arazten ari da. Lezamako abade ezagun batek hezkuntza munduan aztarna paregabe utzi zuen. Nor ote da bihurri aurpegia duen ume hori? Dudarik Mikelentzat Lezama izan zen bere hizkuntzaren jatorria. Oinarritu ebala bere bai literatura eta bai euskalki hizkuntzaren norabidea eta hortik abiatuta. Dakigunetik ez dakigunera, argi dago. Orduan osan lan asko egiten, Mikel bizi bazan Letxarrenak Mikel Zarate, hasi zan, egiten kostumbrea, nire kortan, bera osabiarra, joate zan da osabereko ze pregunto eta txiniko guzek koitetu zen, gero zertzean. Da gero, ongaskun da, ez. Eta Mikelek baiek, nik uste dut bai ekarri dutzola, arrotasun hori. Lezamako euskeraren arrotasuna, edo arrotzeko puntu hori, ez da? Gu be bagara, Lezama be bada, eta segaitik ez, badauka bere aberastasuna, beste euskalkin dugu. Lezaman dugun euskaldun kopurua eta euskarren erabilpena ez doaz bat. Teku gauze bat, erderaz pentsetan egon barik, euskeraz gauz pentsetan. Hori de euskeldunen zera. Ez, ze amendeko zu, ez dut ikusi herri bet, honen moduk hori, erderazik. Hemen, erderia, eske, guixit egiten kasu beterako hartaburu betzuk. Guretzat izan da, lan importante bat bebai, herrian sartzeko. Gehien bat gure auzoan sartzeko. Gero zatoz herrira, plazara eta herriko zentrora, eta ez da egiten euskera normalean. Guando irendetan edo, betiko jendeagaz bai aldozu hitz egin. Baina bai ikusten dozu, eskolatik kanpo ez da lehen egitxe. Bai, arraro izan zen. Lehen behitezun guk izaten da. Ez dakipa, badakipa. Badakizu ez dakizu ez. Badakipa, iungarren neuaz gonda gauan. Ez dakik, no. Oin ez da holan. Horrek gule... Nik ez nagoen aldatuko neure euskeria. Nintxako da berezi. Askotan egoten gara non hori eta askok dakite euskeraz, ez? Eta hautan nire azten garenean berbaiten, esaten diria bernondik ataten dugun hori euskeria. Ez duzku lortute. Eta nik egure euskera, eta nintxako hori, aportu euskunak Lezamako ikastolak, nintxako da berezi eta espero dut inoiz ez galdutik. Azkenean da gure herriko euskeria, ez? Eta gure biziko euskeria. Nik ez nagoen galduko ez ebez.
duguna da, ume batek euskera dakien aia etxetik eta bizkaieraz egiten dauena eskolara etorri, eta beste hizkuntza barri bat sartun, batuera hain zuzen, ze azken batean umeentzako hizkuntza barria da. Bardinantzeko, baina barria. Orduan, pentsaten gendun, guztiz aproposazala aprobetsatzea etxetik sekartena, hori aprobetsatuta, gero horren ganean eraikitzea bestea, 12 urte pasaten dira ja deriora, eta orduan, derrot ikusi gendun gure burua, bajatuteko, hori 6. mailan egiten zan saltotxoa, gaur egun 4. mailan emoten dugu. Nik uste dut orain ikusten dela, hori izan dela hobea, ez? Gu batuaz ez ginen aztu, baina Bizkaira lehenengo. Eta izan ginen baiadan lehenak, bakarrak, lehenak ez, bakarrak. Guk umeak irakastea euskalduntzea da, erronka handi bat, baina beste aldetik esango dut, errez lortzen duguna, orduan, klaro, beste konpensazio behar bat. Euskararik ez dakiena ikasteko askoz bezabale dago, zabal-zabalik, ezta? Eta gure eta ez, ikasten dugu atuen. Dana da berria eurentzako, baina natural hartzen dugu. Eskolako hizkuntza euskera da. Orduan, automatizazio bat edo barneratzen dugu eta errez lortzen da. Barrie, komila artean, 25 urte beteko duzen eskola barrie honek, guztiz euskaldun izen da. 25 urte horretan, euskera hutzean D ereduen emondeuz klaseak. Orduen hortan be, badago zer ospatu. Bizia da, hizkuntza. Mantentzea ez, sarie, zarete, zase, zein da benetako Lezamako. Sasoi baten bat izan zen, segurazko orain dela 200 urte beste bat, eta 200 urte barru beste bat izango da. Lezaman euskerak dekon bilakaera aztertu beharko leitike historian zehar, Lezamak inkluso soziologikoki eduki duen bilakaeragaz. Bilboko eragina eta beste bat. Da, geuze txikitxuet geuria dana, autotonoa. Eta hori do, sagar bat izatean, eta errozoia monentxean, mekabala letxe, errozoia dago zu. Da, geuze bat, deitziten badotzu horreri, bakabu bingo da. Antzeko zerbait gertatu da Lezama lehengo sektorearekin. Lanbide edatuna izatetik, gutxietxira pasatu da azken hamarkadatan. Analizie sakona inbiarri izango zen, nekazaritza euskara, soziologia, Lezamakoa. Lezama historikoki oso herri garrantzitsu izen da leheneko sektoreantza. Gaur egun behar bere garrantzia maila handiedeko, Bizkaian beste herrietan deko nagaz konpareta. Lezamako tren nahi bat esan bendejerakaz, Danetakoa, lomin barrutzek, danetakoa. Jakiguna, bendeja plazarako itizan denporan, Lezamatik jotizin jene honenak, Da lehengo plazara baina eta eroaten intuzuna neu izan. Euskalduna irabazteko eguna. Trenera da, etortu zen kantine, esneak goxien eroten esnean da, buelta de buelta. 6:20 lehenengo trenera. Ara botate zen esneak arantza, ordureko guraitek eta esnea eratzi, da gauza bira modinin da ezaren imitidu, entrenan barru imitu zen, 6:20ko, haitu ze urte lantzete zen. Badino, txuixoak etzerako bai ondoinde. Hau, zune minizkoan txarriri zerak apartetan, horrek ez oso grasa asko botako. Gierria eta txuixo nahi, da piperrasko. Gatsa da, soldata bat hartzea solotik. Eta hori ez da horren beste nekazari asko edo gitxi egotea. Baizik eta
hori, herri rural bat izatetik, herri zerbitzuetako herri bat izatera emondan pauso horretara. Bakarrik lehenengo sektoreari bizkar emonda bizi dela, baizik eta lehenengo sektoriak dekon kultur transmisio eragile izate horreri bizkar emonda bizi dela. Oime guzinezkoan gure bedo ikiziko, Claro. Baina galdu bat. Eta gu guazen emetin mendi mundutik, zuek horrek gure arterako guzek, holan gauzen bat edo, desaparezioz. Gure esku dago herriko baserritarren bizi irautea, bertako produktuak baloratuz eta hauek erosiz. Hezkuntzara bueltatuz izekotzara joango gara, bertan klase pribatuak emoten zirelako. Gehien kasik ikusiko enun asko izikotzan. Izikotzan. Unasan amaizia, Una, irekatziten, esplikeu, ondo. Hori importantea, esplikitzen zunean, espasun... Ulertu zuen? Ez, atzera esplika. Euskon behatzitatik ordo bat atara edo. Lane luzetxo izin. Luzean bakarri, bai luzean. Akortan az, hasta sepageta gendu, lau horreleko. Bai. Hilian, lau horreleko zan, 20 pesetas. Bertan Mario Ormaetxe izan zen andereñoa. Gerora, Bitzabal aurren eta Franko hil ostean, Goitioltzako eskolan arituko zana. Demokrazia garaian. Diktaduraren amaierarekin mundu berri bat zabaldu zen, eta hezkuntzan ordurarteko aldaketa sakonena abian jarri zen. Ez dakizen bat irakasle ginen, ni sartu nintzen urtean, ni bakarra da eredukoa, eta beste guztiak erdaldun girokoak. Urte laburrepean, gaztelerazko irakasle guztiak alde egin zuten. Orduan elkartu ginen talde irakasle bat euskaldun gogo handia geneukan euskararen alde lan egiteko, eta bai, giro hori oso importantea zen guretzat eta euskarria oso ona. Taldea ere oso majua, oso ondo hartu zieten, Inma zegoen, eta horrengo kurtsoan Kepa, heldu zen, Amaia Arregi, gero Gurutzea, oso kuadrilla majua, oso ondo. Errekurtso aldetik oso gutxi ezerrez ez zartearen, hori egia zen. Baina bestalde batetik ere, hori gauza horrek ordezkatu genduan beste gauza bategaz. Ez bakarrinik, ara joandako jende guztiak, gu izan ginen nolabait aurreneko txandakoei ordezkatu geutzen irakarle taldea. Franko garaiko jendeari orduan gehienak jende gaztea ginen eta ilusioz beteta. Orduko urteak izan ziren oso potenteak, orokorrean, ez bakarrik politikoki, aldaketak, Frankoaren ez dakiz erdakinak, baizik eta gero ere eskolaren inguruan hausnarketa ikaragarria sortatu zen, hainbeste mugimendu pedagogiko, eta nik zorionez edo zoritzarrez eukizan nuen aukera, hori guztia zuzenean bizi izateko. Hasieran, klaro, egon ginen eskola zaharrean udaletxean. Orduen, gelape, 6 gelatan sartzen ginen guztiok. Gero, ez gimnasiorik eta patiorik pez. Gero medikoen konsulta bertan egoan, orduan gu errekreoan eta gure ikasleen gurasoak edo aititu eta mamak horre medikoa sartzeko itxagoten, bertan aparkatzen ziren kamioiak, korreoseko furgoneta handia, eta gu beti aloro, ez da, porque apurua eta arriskutsua zen. Gero, berregin zuten plaza, eta ja hori zen aldaketa handia, ja babestu zeuden. Gu izan ginen orduko privilegiatu batzuk, privilegiatuenak. Sentitu ginen erabat hezkuntzaren jaunda jabeak, protagonistak, ezta? Beti umearen alde, umei begira, dudari gabe, baina azken finean arduradun. Gu izan ginen garai hartako Txorierri mailako D-ereduko lehenengo eskola. Eta ordura arte iaia ez zegoen ez
euskara materialik ez eguan. Orduan, ni goratzen dut, garai hartan, urte hartan, klaseko orduak emateaz gainera, klasetik urten, eta mintegi bat sortu genduen, baina gure kabuz. Txorierriko lehioko eskolakoak eta baten batzuk, bildu ginen, material batzuk sortzeko. Hasi ginen eredu apurbet fitzak eitetik eta bar, eta purka-purka joan ginen umen autonomia eta espazioak eta bestelango materialak, psikomotrizitatea egitera eta bar, eta bar. Orduan bilakera guzti hori hasiera batean izan zen, gurasoentzako gogorra, horatzen naiz baten batzuk dardarka, eske nire semeak, nire alabak ez du irakurtzen oraindik, eta lasai, ingo du. Materiala oso gutxi. Gero fotokopiarik eta horrelakorik, ez. Guk egiten genituen kola de peskau, egosi, bandeja batean osten jarri, marrazkia guk eskuz egiten genituen. Eta gabezia horrek benetan bete ziren maisu irakasleak, maisu maestrak eukiten zeuren aportazioa, izugarri ezala, bai gaur egun ikusita, kanpotik ikusita, sinplikazioa zeukien, bai eskolan bertan eta bai eskolatik kanpo bai. Eskolatik kanpo zenbet geuz egiten zeurezan gugaz, eta eskertzen dugu, gaur egun ere ondino eskertzen dugu pilo bat, eta irakasle horrek gaur da egune ondino be harremana deko gule eurekaz. Garai hartan atzen aldietan jolasten gendun, kepa futbolea amorratua bera, lehengo jokalari bera zan. Eta frontoian besteak guk parte hartzen gendun ekintza guztietan. Horrek ere erakarpen bat dakar gero umeengan. Da gero baldin badakizu hori nolabait orekatu, eguneroko responsabilidadea, bete beharra eta exigentziagaz, gauza aurrera doaz. Aldarrikatu gendun frontoia erabiltzeko aukera, batez ere atzenaldietan. Eta hor borroka handia auki gendun, eta azkenean lortu gendun. Eta gero atzenaldiak bertan egin genituen. Pilota jolasten. Behin galdu nuen, eskontxo eraztuna, bertan galdu nuen, jarri nituen ikasle guztiak horma baten kontra. Da bilaran, bilatu behar dugu nire eraztuna. Eta purga berrogei ikasle eta hoi aurkitu genuen eraztuna. Ze denbora. Marzi izan arduraduna, Marzi eta Tarzi. Ikara jartan da. Ondo planteatu, haur eskontzak umeak zergatik jolasten dute, da eure dakitena egiten eta jolasen bide mundua ulertzen dut, da modu bat mundua interpretatzeko eta euren gandiko zurbil dago, da Vygotskyk esaten duena el marco próximo de referencia eta horrekin jolasten dugu, eta ume baten mundua da gurasoak, euren familia, eskola eta horrekin gauza mugitzen dira, eta jolasa da naturala, baina eske naturala da uste dut adin guztietan, gero astuten du. Baldintzen nintzen, portero izan nintzen. Maizu aldea, ikaresko baloia. Hor dugu ekapuan, eta mezaro dugu, itxibaia beti leku txutak. Lezamako umeak eskupilota eta futbolaz gain, jolas gehiagotara jolastu izan dute.
Eta gero hori egiten genuen, gero hor ziren jueguek, txorro, morro, piko, tallo, hori bebai, ditezan, eta egotezan inkera, horrek egote ziren tandatan. Gero golgeta genuen beste bat, Trenabios en el mar. Eta hori kastiketa hon zan, orduen. Trenabios en el mar, joan daite Santa Maño erantzun. Inoz arraste, motomek arraste guztien ekuzio, bat azteari. Igualen beti joan da, bibero hain. Otros tres se busca bat, Trenabios da, handi da ebiz. Futbolera olgeu, alba genuen baloiren baten lapurtu, baloia lapurtu atletikena, eta hori, klaseko lagunek, ez? Zintzen, bai, Jeuriko iturrire joan, ez dakit. Hemen Lezamako eskolak, eskola bera baino, niri, mondozte, hori, Lezaman bizitza itea aukera. Jeurin baino bat hartu, lagunekin txabola bat egin, relojeroaren kerizak hartu, zapobero edo kilkarrak hartzen arrastia eman, herriko umeen ohiturak izan dira, benaunaldiz, benaunaldi. Adibidez, etortzen zenean kaniken moda, dia adibidez, erosten, guztiok erosten genituela pila bat, eta bai egiten genituen trukeak. Edo dituen egin zen aberatzen. Bai, jolazten genuen asko tizakaz. Bai, marrazia. Idazten genuen. Baina hori txikiago. Arte lanak egiten dut. Nagusiek zuten jokuan, zera tronka jartzea herrien. Elbotxo. Bai hori, elbotxo. Eta gero bota bat. Bai hori, bona. Jolastuz eta elkarrekin hasiz, orduko umeek amesten zuten eguna iritsi zen. 1998ko irailaren 11an, Lezamako eskola berria inauguratu zen. Mende lauren bat zelan bete dan pentsetan behain dagatxa, zorrontzan bazan esakera bat gatza eta berakatza, guretzat gatza zara zuen. Alditek izugarria izan arren, oraindik galdu barik izan genuen taldeko dinamika. Hori, eskola zarrako ohitura funtzionatzeko era mantendu ziren. Gero egia da eskola berrian, eskola berria oso ondo hornituta zegoen, alde guztietatik ez. Gimnasioa, patio ederrak, gela berezia, plastikarako, musikarako, informatika gela, sukaldea, jantokia bertan, gela irakasle gela ederra, liburutegia, parebide aldetik laborategi berriak, oso ondo hornitutak. Dudarik gabe, horrek suposatu zuen aldaketa handia. Gatzean eta latzean. Eskola inauguratu zanetik, igual, buelta bat emonda, ez dakit, unalako bukle espazio-temporal, igual ezinen konturatuko, eskola bera da. Jarraitzen duzu ikusten aulkiak, mailak, arbelak eta olako gauza. Ni benetan, nik eskola barrie ikasle moduen ikusite asko estimatu neuen. Patioko ordue gero eskola barrien askoz libreago sentitzen ginen. Naiz eta ezi batzuen artean egon, paradogikoa da, bai libreago, ze gure kabuz ibilten ginen eta askoz gauza gehiagotara olgeu eta lasaiago gon. Behartzen du noraingo espazina, maren odola itaren azal, gatzaren. Gizartean gertatu den aldaketa bada hori teknologian geletara sartu dela eta hor dekogu oso aukera
oso ederra. Orain dekogu eskura liburu guztia, lehen ez geneukana, eta dekozu ordenagailu, internet eta lan egiteko, bai haur hezkuntza eta bai edozein mailatan. Eta hori da, niretzak aldara nabariagoa. Baina urte gutxitan eskola txiki geratu zen, eta lehen laborategia zena adibidez gaur egun gela bihurtu behar izan dute. 2 urteko gela, 3 urteko gela, horre guztie barrie direz. Hau guztie bekoa hartu da. Bai, txiki egin zen. Goitioltzako auzo eskolara hurbilduko gara, Maite Lorriagan Dereñoaren ondoren etorri zirenen bizipena jasotzera. Orain dana dago itxita, ezituta dago dana, baina orduan ez egoen ezirik. Orduan ibilten ginen, ez dakize landare mota topa nahi dugu, joaten ginen landarea topatzen, eta egiten genduzen gero euren etxeak ezagutzeko bai irteeratxoak, eta baina kanpotik ikusita dau berdin eskola. Eta da oso polita. Politena, nik ezagutzen dutenetik eskolenik politena da. Eskola hau nahiko antzekoa zen, egitura aldetik eta aldaketa txiki batzu dauz eginda, baina nik uste dut oso leku egokia zela, irakaskuntza gutxienez lehenengo oinarrizko irakaskuntza hori emateko. Zukan beste abantaila bat eta zen ingurunea, eta nik uste dut batez be jendearen ezagutza, eskolatik kanpoko ezagutza. Naturarekiko harreman hori eta askoz sakonagoa zen hemen gaur egungo eskolako umeena baino. Lehenengotan, ez nuen inor ezagutzen, eta, zu bakarrik egoterakoan eskolan eskatu behar duzu gurasoen laguntza. Ni neukasan umeak 3 urtetik 5. mailara arte. Eta, laguntza behar bazen duen delegaritzara ezin duzu jo behar duzu gurasoen gana. Orden beti egoten nintzen gurasoen menpe. Andereño bat nora doa 20 umegaz, por ejemplo. Edade desberdinekaz, ganera. Eta orden ama joaten ginen, dana, todo eskursion para todas. Amak eta izekoak eta umeak eta andereñoak. Nik entzun nuen erdera bakarra urte oso baten izan zen, olako agindu serio batzuen aurrean, erantzun bat, erderazkoa, eta zen, si caballero. Hori zen, erdera arkaikoa edo, eta hori zen, entzunen bakarra, si caballero. Baina gero, hasi ginen ikasleak ere, adibidez Aratuztetara, bajatzen ginen herrira, Olentzero eta Agatedeuna egiten genduzen gure konture, gurasoekaz. Adibidez, Olentzero, montatzen gendune Olentzero panpina eta traktorean, baten ginen auzoko baserri guztietara abesten. Eta Agatedeunean berdin. Ni egon nintzen eskola honetan 3 kurso. Eta gero hain kopuru txikia zen, nik uste dut 9 ume zirela azken kursuan egon ginenak, pentsatu gendun klaseak ziren nahiko pobreak. Pobreak zentzuan, guztiok ezagutzen ginen jasko, eta ez dakit, hain ezagutza asko horrek ezekarren berririk ikasleentzako eta niretzako behin. Orduan nik proposatu nintzen gurasoi, posible bazan edo zer iruditzen jakien beko eskolara bajatzea. Azken hamarkadetan auzo eskola izendakoa txoko bihurtu zen, eta Goitioltzako ikasleak herriko eskola jaso zituen. Mota guztitako umeekin egin bezala, besoak zabal-zabalik. Gure eskola, integratzailea eta anitza delako. Ni hasi nintzenetik, hasi ginen erronka bat moduen, arazo du umeak taldean integratzea. Bai eukitzen eben, irakasle bereziren bat ziozetarako, baina hori uste du nik oso importantea dela, ez? Azken hamarkadetan egindan lana arazo du umeekaz. Baten batzuk nahi zuten esan, besterik gabe ataratzea, eta beste batzuk aldiz, uste genuen ume horiek geletan egon behar zirela denbora gainen. Goritzalakorik, baina zenolako nork ez du aldi txar bat pasa, nork ez du igual bere seme alabaren batekin espero ez duen arazoren bat bizi izaten. Baitezen engaina. Orduan, aniztasuna eta hori guztia eskolen egiten da, eta eskolen egiten da guztiokin batera eta guztion aurrean. Dire gauza konkretu batzuk eskolako dinamikari behartzen dio nolabait
replanteatzeko pitintxu bet lana. Eskola egin behar du lan oso berezitxu, ez da bakarri matematika eta hizkuntza irakatzi, ez da hori. Umiak ikasteko, edo irakasteko beto esan da, sentidu behar da giro berezi baten maitatua lasai. Beste herrialdeetatik azken urteetan etorri den jendeak jakin izan du gure ohituretara molatzen. Horren lekuko da esaterako gure ikaskin maitea. Olentzero, benetako astoak erabili. Tere barrenak utzi duzko dut, astoa eta berak batzekiela Olentzeroa etzela existitzen Marzi zalako, eta nik 6 urte edo 6-7 urtekoak ziren orduko ikasleak, eta ni isilian espadan, nik abera benze gertatzen da, eta batean berak ondino pentsatzen itxi nuela dirudien, ze bankero segidan, baina erregema guapai zenik ikusi dutez, koste inglesean, eta ginen barrekaro barrutik ezin lertu klasean bertan, ez da? Txikitan, oso txiki ginen goratzen az, horak esan da moden, hortze eskin hartan, ipiten ginela eta dana Olentzero ia no saie. Animalen modu hori handiena. Han egon izateria ia no saie eta zanta urrun ikusten zarean esan. Horato. Olentzero buru handia, entendimenduz gantzia, badaratxia, nera momendu, amarreguko zagia. Aiurde tripandilla, horra, gure Olentzero, ipa hartzen duela iserita dago. Kapoitxuak badauzki, arrautzatxuakin, bihar berendatzeko botilarduakin. Hemen eldu gerarte berri hon batekin, gure embajadore Olentzerorekin. Horra, gure Olentzero, ipa hartzen duela iserita dago. Kapoitxuak badauzki, arrautzetxuakin, bihar berendatzeko botilarduakin. Olentzero joan zaigu mendira lanera, intentzioarekin ikatz egitera. Aditu zuen irian Jesus jaio zela, lasterka etorri omen zen parte ematera. Horra, gure Olentzero, ipa hartzen duela iserita dago. Kapoitxuak badauzki, arrautzetxuakin, bihar berendatzeko botilarduakin. Olentzero guria, fortuna tristia, arropak saldu dizka, bere emaztia. Horra, gure Olentzero, ipa hartzen duela iserita dago. Kapoitxuak badauzki, arrautzetxuakin, bihar berendatzeko botilarduakin. Olentzero guria, ezin dugu basede, bakarrik handizkigu, 10 zerri gazte. Saieskita Solomo, tripazaiak aste, Jesus jaio danako, kontsola zatezte. Horra, gure Olentzero, ipa hartzen duen
badauzki arrautzatxuakin, bihar berendatzeko boti arduakin. Eskola komunitatearen zutabe garrantzitsu dira gurasoak. Azken 3 hamarkadetan guraso elkarteak egin duen lana mirestekoa da, eta horren fruitu dira gaur egun ditugun hainbat gauza. Ezagutu ditzagun eskolako jai arrakastatsuaz gain zer lortu izan duten. Laguntza eskatzen genuen gurasoei, gurasoek asko lagundu gintuzten, alde horretan igartzen zen herria. Hau behar duzue, eta arotzak egiten asko ez dakiz zer, elektrikariak ez dakiz zer. Herriak lagundu gaitu. Pero los que nos quedamos en la plaza, que yo decía a las 4 de la tarde, ¿qué haces con un niño en casa? Pues mejor en la plaza, ¿no? Nos quedamos ahí un grupito y empezamos a conocernos, porque no nos conocíamos. Realmente la amistad que tenemos nosotros después de 30 años surgió entonces. Con los críos. Con los críos, porque estábamos todas las tardes en la plaza. Eta orduntze gainera oso guraso talde berria, lezamari iritsi berria batzuk, eta orduan hasi izan ziren eskolaren inguruan agertzen eta hurbiltzen eta bar, eta orduan gauzak aldatzen hasi ginen. Baina orduan, hanpa ez zegoenez, edo ez zuen hainbeste protagonismo, guraso gehienak maila berean zeuden eta implikazioa handiagoa zen. Behar bada gaur, harreman zuzenagoa existitzen da harremanetan gurasoekaz. Batez ere guraso batzuekaz. Lehendabiziko urteetan etzan egon eguneroko hain implikazio zuzena. Aktivismo hori beste mota batekoa zen. Eskolan parte hartzea, guretzat izan da, herrian parte hartzea. Ez da eskola eta herria gauza desberdin bat. Guretzat izan da, herriko bizitzan parte hartzeko, eskola izan da bide oso errez eta on bat. Guri ez digute kasurik egiten. Eta gurasue, ne ustez, batzutan beldurre deke. Osea, gu mugidu da paso egiten dute. Gurasoa mugidu eta esaten dana tiemblan los cimientos. Baina hori, hainbat urtetan ni konprobata dekot. Estábamos todos unidos, o sea, era un plan en el de que, oye, mira, hay esto, se enteraban ellos, oye, pues mira, se puede pedir esto a Diputación, a no sé, esto puede ser dentro de horario escolar, aquello puede ser fuera. Irakasleak eta hori entorno guztie, osea, aite amak, eskolan dauen entorno guztie pentsetan dela oso importantea ze pertsonak egiten dugu. Hortik doaz aurrera mundure eta hori basea nire dagoia. El ayuntamiento, ahí teníamos nuestros más y nuestros menos. Yo tengo que echar una lanza por John Olavarrieta, que muy desde luego bueno. Fue teniente alcalde en el mejor momento, o sea, en el momento en que empezaba todo esto a cambiar muchísimo y nos ayudó mucho. Fue una pasada. Que también se implicó mucho, escuchaba, hacía lo que podía, consiguió muchas cosas. Beti ikusi dut jendea prest laguntzeko. Igual ez astero egiteko gauza bat edo aktibitate baten konpromiso hartzeko, baina bai gero gauza konkretak eta txikiak egiteko. Eskolak egiten du zati bat, familiak ez baldin badu egiten ez dago iterik. Orduan, guztion artean, ni ustez nahiko sendotu zen orduko lana eta orduko zeregin. No dejarlo todo para los profesores, es que a mí la educación no me parece... Empieza por casa, la educación empieza por casa, no empieza en la escuela. Tienen que educar, que si tú tienes que empezar por casa y empezar por la situación y pues sobre todo por el comportamiento de tus hijos con relación a otros. Y yo creo que eso, si se deja de tener una paz, se dejaría de conseguir. Y se dejaría de conseguir muchas cosas. Hezkuntza bai da oso importantea, egiten dana klase barruan da oso importantea, baina emoten dago bizitza bai guraso elkarteak egiten dauena. Claro, hainbeste gauzak dago egin da orain dela 30 urte eta jarraitzen dira. Beste batzuk sortu dira purka-purka eta gero eta gauza gehiago egiten dira. Baina desagertzen bada, gauza asko desagertuko dira.
besotan niganatzen zaitudan bakoitzean bada. Vimos en el periódico, en Bilbao, en la Diputación, tal y cual, que sacaba, bueno, pues que todos los niños de Vizcaya fuesen a piscinas, aún no tuviendo. Yo lo leí y cuando vi el decreto, que miré, y me acuerdo que, pues coño, pues si se puede ir a piscinas, ¿por qué no lo solicitamos? Claro. Eta, bueno, orduen eskolak ez, normalean ezin joaten, nolan, astero gu joaten ginen moduen, horretarako bazkaldu baik, eta, bokadillo bat hartu frontoian, da bokadilloa zein orduak izaten ziren, igual eguerdian, eta... Goxoenak dazta zure azalezean, petalo erorien artean kulunkatzean. Gerezi gorriak belarritik zintzilika, sentitzen dudan dena haurtzaroko magia da. Berritzen ditazuna lorerien babesean. Eskolan inguruan bizi handia dago, bizi handia dago. Osea, eskolaz kanpoko jarduerak eta gero umen jolasgune bat da eskola. Orduan bai familiantzako eta bai umentzako, bai, oso garrantzia handia izan du. Buscar pues, al del karate, al de la pintura, al de la gimnasia rítmica. Bueno, es que fue terrible, todos los días había algo nuevo y era pues seguir. Ba, extraeskolarren asuntoa da, bebai interesante, ze bebai kanpoko umeak, eskolatik kanpoko umeak, aldirela etorri bebai egitera kirola, eskolako umeekin. Eta, de hecho, egiten da, datoz musika egitera, datoz ingelesa egitera, edo datoz karate edo, eta hori bebai da, importante bebai, herriko bizitza bebai dinamizatzeko. Eta gauza batzuk bebai bultzatzen dira gurasoentzako. Kortzen, nauen egulatzen lilia. Zuzara iez kortzen, nauen egulatzen lilia. Goitioltzako umeak batzu joaten ziren Larrabetzura, zer Larrabetzura egoten zen komedori. Ego pentsatzen duen, ez, lortu behar gara lezaman, herri ikastetxe bat behar dugu eta ganera barri esan eta orduen komedora ipintzeko orduen izan zen momentu honen. Eta, zeinen moi duten delegazioa eta gauza. Gero eskolako maizuek eta bere asko lagunduta eure beti ados gugaz eta beti prest. Se metieron muy, eso es. Y trabajaron mucho en el comedor. Muchísimo. Fue una pasada. No había ni sueldos ni nada, las que estaban en el comedor. No. Era pues eso. No, eran las madres. Por hacerlo funcionar. Claro, había que hacerle funcionar y yo creo que salió también por eso, porque todo el mundo quería que funcionase. Sí. Entonces, si quieres que funcione, funciona. Esperientzia polite esan guretzako, bintzen niretzako eta pentsetan dut beste antzako bebai, ze Bego Madariaga eta nit kontxi egon gara, eta gero iragartxegaz eta holan,
Eta gero, bueno, implique gara asko eskolan, bere disfrazakaz edo. Cuando entraron, o sea, en las del comedor, fue algo en lo que eran como la gallina que tienen los pollos. O sea, es que todos los pollos estaban debajo de ellas. O sea, le daba lo mismo quien fuese Bego Laita, Bego Madariaga, Oleaga, quien sería, daba lo mismo. O sea, los tenían a los críos como los suyos propios. Entonces, estaban atendidos perfectamente. Bueno, lanpilo bat eginda, bai, bueno, gure historia esan izen, ala, ez jartzea martxan komedora bat, lezaman egotea, eta, bueno, urteakaz ikusi dugu, merezi izen duela. Urre baina orokietan, txamponak diztira dagi alde bietan. Malkoak izerditantak gutxi ez dira, ilusioaren lanak duen dizdira. Dizardinen bat mintzaira eta kolore, denak elkarrekin bizi dira dotore. Irakaskuntza zabala eta irekia, balearen baitan denok dugu tokia. Eso es. Al año organizábamos un par de excursiones también. Sí. Y al final de año una excursión de... La fiesta de la escuela, pero eso aparte de esas era... excursiones. Siempre buscábamos alguna excursión con tema cultural, pero entretenido, ¿no? Hay una que hicimos que mucha gente durante mucho tiempo, los chavales, estuvieron pidiendo. Fue la acampada en Gaztelumendi. Aquello fue una pasada, una pasada. Sí. El rayo... Bueno, el día fue el 30 de mayo. Cayó en la torreta de que está al lado, cayó un rayo, una tormenta terrible, se llevó dos tiendas, todos metidos en la tienda, agarrando la tienda que teníamos de comedor. No. Ametsa beti izan da, loaren tresna, guk ederrenak egiten ditugu esna. Lan egingo aldugu, euskararen alde, euskaraz bizi gara, noski prest gaude. bizitza garestira, ametsa de balde, ametsa egingo aldugu. Lan egingo aldugu, euskararen alde, Gero, otsailan, porteko guz horre, kandela jarraian direzi dugun, kandela eguna, Sanblas eguna, eta Agate eguna, abestera ataratzen garela herritik eta holan. Eta, bueno, nik uste dute, ez dakite, erlijioa edo, nik ez dakit bada ohitura. Lehen hau, posik, hemen azpien, sotanuen azpien, horre, ikisi kantetan, santakera horre azpien, ez daka batzukaz, eta gero ez daki, zelan guaingo da, oin bezkeite deko nigan ez daki. Hain txikirrak izan da, bezala urtetan txartu, ganera egiten ziren pilo bat ensaio, musika klasetan egiten zen ensaioa, eta gero rekreoetan dano bat egiten genuen ensaioa ja makilek eroetan, izan urtetan ondo, neko ondo urtetan zen, eta gero, herrien da hori, ondo pasetan genuen. Urte etorri gara eskolan kantetan Santageda eta egin duzkun ilusioa ikustea hor irakasle guztiek eta ume guztiek ilusionatute edo gu ikusten abestuten eta gero haiek kante ber eurien eta ilusioa gaz ikustea.
Eskolako tailerrak, sormena helburu eta atsegina prozedura. Eta ezagutzea igual patioan izen dozun gora bera, ondoko gelako batekin, eta bertan tailerrean koinziditzen dozu. Hala, letxe, konpondu behar. Eta normalian, horrek erresten du harreman pertsonalak eta. Tailerrak, eta zen, janari egite. Peeling, sukaldaritza eta bai bustigintza eta gero itxi zuten. Ja ezin da sukaldaritza. Sukaldaritza eta laborategian ezin da sukaldatu. Zientek izaten ginen zein arriskua zeuden horrelako ekintzak egiten genitunean, baina legea gure gainetik zegoen. Tailerri maitatuena, ziurrenik, antzerkia. Daukan guztia espresatzea. Eta horrek ez du esan nahi danak artistak izan behar garela, baina bai jakitea zure barruko nahiak eta sentimenduak adieraztea. Eta hori izan beharko litzateke helburu bat ikasle guztiengan. Giri buruz banatzen ginela bi taldeetan eta batzuk antzertzen zutela hori obra, eta gero beste batzuk gelditzen zirela margosten zera fondo. Eta igual politenetarikoa edo gogoratuteko dala Zarateri insana omenaldie. Isilezko sekretutan norbera da, sekretu handiena norbera da, nahi duena norbera da, izan nahi duena. Isilezko sekretutan norbera da, sekretu handiena norbera da, nahi duena norbera da. Nire gana aurkitu nahi dut izan nintzena, baina nahi zen horretan galdu itena zure gana aurkitu. Baina auterieko lentzero, gauzak egiten deusen gauzak zabalik dauz, eta beti harremanak izan diez onak, zeuzer kulturala badekogu, eure parte hartzen deuri, ez bakarrik eskola, umeak, gurasoak eta danak, orduan da oso sozializatuteala dau. Orduan herrirako hori ona da. José Félix Ibarlucea. En su pecha le estuvimos y yo sudé, porque claro, el chiripot pues hay imagínate que hacerlo, él. sudando, metiéndole... No, primero el buscar los sacos, eso, el coserlo, pero tú sabes que la emoción, fiestas, todo el hervidero, todo el mundo corriendo, todo el mundo los sacos donde Peña, sí, a buscar los sacos donde Peña. La hierba aquí donde, el pobre José Félix. Muy bueno. Aratuzte eguna, eskolako egunik bereziena izan da beti. Hola bien istripua gertatu zanean, Aratuzte eguna zen, eta hola karnabaletan, kepak eta biok ertzainaz mozorratu ginen, izan zen lehenengo promozio ertzainana, kalean zegoela. Orduan, hasi ziren pasatzen, suhiltzaileak eta kotxe pillo, Durango aldera. Eta txufarrak guri esaten, utzi umeak eta prestatu ezazue erreskate lana, talde bat, porque josira bi bat oiz mendian, ez dakiz esan gira. Eta gero gu, bai, gure artean irakasleok ere, gai bat aukeratzen genuen, eta egiten mozorroak pasatzen genuen, gero polita sortzen zen. Baina talde egoten ziren taldiak eurak alegintzen ziren eta eurak aukeratzen eben nola mugitu, nola egin. Eta apur bat kreatibidade mundu hori bezabaltzia. Atxenaldira eta zaten dena zingo dugu. Eta guztiok hori pasuak esaten eta beti ziren pauso bardin. Urtero pauso hori. Baina, azkenean polita bat zen. Eta hori, klase osoa... Klase bakoitzak egiten zuen dantza bat,
errezen gainetan dozu. Zeure aingerutxu arpei horrek ez zaitu salatzen. Baina nik badakitzu nor zaren, ondo baino beto ezagutzen zaitut. Zuk niri palu bet baino gehiago sartu nebe kostazu. Printzesa kapritzosie, ainoza eta indultzie. Irakurtzen, gehiago naiz maite Bizikuan niretzako gehien bazan, eurak ondo pasatia, gustore egotia egiten ebenakin, eta gero gelditzia, ez dakit, talde harreman hori indartzia eta ezagutzia ondo, ez? Kompetitibidadea nik nahi neban apur bat bazter batean itxi, ez? Naiz eta beti egongo dire ikasliako, ez dakit, korrikan hobiago diren abestia baino, baina asuntua esan zein da noberen hori etxen, zeinek parte hartzen dabe, zeinek emoten dutzen, zeinek interesa zeukan gauzak etxeko. Parte hartze hori bultzatzeko, udaberriko jolasak sortu ziren, Lezaman hasi eta Txorierrira zabaldu ziren gerora. Sortu genduen gauza bazan. Hasiera baten esan egoten udaberriko jolasak ez ziren egoten eta pentsa genduan, segaitik ez dugu etxe nolan hasiko gara beste herriekin, baina lehengo eskolan egiten, egin genduan behin eskolan probatzeko, nolako jentia guztokua zen, ala ez, eta umiak izugarri pozik eguazan, oso gustora eta gogo handiekin, eta hasi ginen alboko eskolari izaten. Udaberriko jokoa zen, pasatzen bere. Osa, horrek juntetan ginen eskola guztiek, ez? Hori zen zuen. Bai. Kompetizioa txapelketak eta pike batzuk egon ziren herrien artean da. Patioan jolasten genduen futbolean, beragaz? Kepa, el más pikon, berazan txarrena. Unbe guztiek jolasten eta bera txarrena. Eta gaur egun ez da kasualidadea, Bizkaia mailan behar bada, nesken taldeko arrobirik hoberena Lezama dala. Lezamako eskola, estadistikaz bakarrik. Gaur egun dagoz lehenengo ekipuan pertsona bi, baina gero beko mailetan be badagoz be, ja lehenengo ekipuan egoteko atarian. Orain dela gutxi, 5. mailakoren batzuk, bai, eta hori da tradizioz betiko, maizu maestrok, batez ere maizuak, baina gero neskamutiekin danan ahaztu da, eta benga pike, rollo nean. Lezamaz ari garela, aletik ez izendatzea ezinezkoa da. Entzuten batez be, neskeko atletik taldeak indaulakon, un bien komun esaten dana, ez? Osa, gurasoek ikusten dabe, bere alabatzue, baluia gazazten dela, eta esaten dabe, gui, bai guan honez atletik eraldu alda. Akortanaz, nik uste dut hor eman joskura bentaja bat, ez? Azkenean aurreko patioan egotea eta, kepa maizuegaz eta ibiltea jolasten emoten zegoen aukera bebai, gero nire akortanaz sortu zala harremen gure entrenadora futbolekoa. Hartu zegoen nire kuadriako danak izan ginen uste dut futbola hori taldea egin duna eta eman joskun hori aukera. Eta nik uste dut hori da patioan ibili ginerako zen. Sortu eta ereki etxetik nire baino ondin duaz gaindik. Kipioak ilusio egiten dazte, jakitia, herriko jendeak hor da bilea. Nik uste dut, igual, gu ero da hartu dozkuela, zeni adidez txikitan esaten duzte niño gozatak esaten duzte, nahia beti izaten deu, nagusi denean zure moduen izan da jauela. Eta jaten mazen bakotxean, esaten dut,
qué bien me hacen sentir. Osea, pasetan dire umetxo eta Lucia eta hola, pitu hori da. Eta nik hori entxotia moten dozte, kristolango ilusioa, eta beti ni azten azeuren atxetik, zela. Bueno, como akordan azten ni txikiten eukiten egon ere de Julen Guerrero, sentsazio berdina moten dozte. Denboraren arrobi, iragan luze geroan berri. Jo, txikiten jolasten zegoenean beranik esaten egoen, mekamen dira. Hori bai aieko gala urru. Eta hori negaz dagoela, ganea bio jolasten dugu postu bardina eta bio gauz batera. Zelaien jolastuten, netxako da un privilegio. Samako bateraz jolastuten. Zortzetik gehiago, hainbat arroago, zenbat bakarrago ere bai. Arro, gu ere bai, arrobi, gu ere bai. Zer gustartzen ditu hobeto kirola eta euskara, korrika baino. Ni gogoratzen dut, margazten denula hori, eramatekoa, ez dakizu izne. Betoa margazten denula. Gero neuen nire urteatetxean, akordan aso. Ez egin galde guzen bat lagunote, irekin asko izan gaitezke. Itxasoan uratarea, euskara ere gurea. Denona da, kaleko ondartza, gerorantza. Guazen korrika, ona aukera, jalgia di euskaraz, laga erdara, bizi ganoraz. Hemen euskaldun izatea bezalako dudaririk ez da. Hemen ez dago euskara harinako askatasunaren aldeko itxaron. Bagoaz Euskal Herritik mundura, eskua emanaz elkarri, bideak direla gure lotura, urratsak direla gure oinarri. Bagoaz korrika, elkar entzuna zekar ulertzera. Bagoaz korrika,
Lezamako eskolan bi lehiaketa egin izan dira sormena bultzatzeko. Gabonetan ipuin lehiaketa eta udaberrian marrazki lehiaketa. Baina ipuin lehiaketatxoak herrian egiten hasi ginen, Lezamako herrian. Udalan zegoen animatzaileak laguntzen oskun, orduan Iñaki zan, berabe beti lagundu dozko horretan, ideia holan solteak edo bakarrik eskolan egiten zirenak aprobetxa egiten ebazan, zeintzu honean aprobetzatu gainera, eta bultzatu egiten ebazan, herri mailara bajatu ebai, eta gero ikusiko dugunez, beste herri batzutara ez emondabe saltoa. Ipuin lehiaketa hemen hasi ginen egiten, gure arteko asuntotxu bat zan, herrian egiten zana, gero gauza polita zanez, beste herri batzutara bezabadu zan, eta gaur egun mankomunidade mailan egiten da, edertu baten. Persona kreatibo bat izatea oso importantea da. Entrepresa baterako espazara kreatiboa gaur egun ez deko zuzure eginik. Ume batek bere sentimendua, bere naia, bere bildurra, bere kezkak adierazten nahi ditu, eta zelan adierazten dira. Marrazkiaren bitartez, ziketa fizikoaren bitartez, antzerkiaren bitartez, dantzaren bitartez... Inigo irabazi bat behin, así que txantxullo bai. Gornuz kuadrado de la zona pesua. Neko erresizitzen zat, nipetzetan dut, gero imiten zirenean horre irudik izaten zan neko erreza ikusteko norri izaten zan irabazlea batzuk hain txarto pitetan genuen eta beste batzuk hain ondo pitetan zorien, oso... Benerako ikasbidaiak ziren. Ez ziren bakarrik gaur egunekoak diskoteka edo hotela, baizik eta, Madrideko monumenturik garrantzitsunak ikusi, Granadako Alhambra beti bizitatu izan dugu, Kordobako mezkita eta otarlako gauzak egin ditugu. Baita ere, Pirineo aldera. Ikasbidai batera joateko. Gainera, ikasbidai Andaluziara egun askokoak, arlo kulturala eta arlo ludikoa be antolatuta, gugan leporatuta. Esate baterako, igual beraiekaz adostu genduan, arlo kulturalean ondo mobitzen baldin bagara eta enrelatzen bagara, gero gaueko diskoteka bat joateko guk ere gestionatuko dugu, hori guztia gugan. Ziren umentzat esperientziak izugarriak. Gu izaten ginen orduan, umeen zaintzaileak eta aita eta ama, dandana, eta aberatsak. Askatasuna handia izaten genduen erabakitzeko. Ikasketa bidaiak nik imaginatu guztiongan marketan zegoela. Niri da oroitzapen bat ekotena hor, ez daten laiztuko, guztot pasen gendu zen egun gehienak gogoratzen dut zela. Bai bidaian, autobusian, bai hotelean, bai meskalduten gendunean, hondartzako egunak, gure artean sortuten ziren anekdotataz, eta karo, 13 urte, ustatuki egiten genduzela ordua, eta pinpollito batzu, pinpollitak, eta gure artean ligetxoak, eta oso polite esan. Pirineon geundela, barrankismo egiten, atera ginen guztiok neoprenos jantzitak, beltza, bat izan ezik gure nire lagun mina langide maitea. Kepa urdinez jantzita. Aztu egin zitzaion neoprenori buelta emon da. Eta argazkian agertzen da urdinez jantzita bakarra bera da.
Eskolan horregaitik hasi ginen egiten, lehenengo eta bigarren mailan joaten ziren bakarrik gaba bakar bat pasatan, kanpoan, nahiko dalarri izaten zen eurentzako, han izaten ziren lehenengo gabean negarrak, batzuenak, bigarren zikloan ja, bi gaba izaten ziren. Eta orduan ja, erdi ohituta zegozanez, ez jaken hainbeste kostetan, eta asko sobeto pasaten hemen behar bada, gaba barne. Pasa beti ondo, baina gaba barne nago esaten. Eta hirugarren zikloan aste osorako jaten dira, eta etorten dira, benetan suabe. Baina gustora baino gustorago. Gu gure mailatan aukeratzen genduen edo urte baten itsasaldera, edo kostaldera, eta beste urte baten barrualdera egoera desberdinak ezagutzeko. Eta umeak disfrutatzen eben pila bat, uste dut esperientzia oso ona izaten zala, eta guretzat be, umeak ikustea eskolatik kanpo egoera desberdinetan, baliogarria zan, sarritan sorpresak euritzen genduen. Ziren normalean majuagoak, zabalagoak, zuzenagoak gela barruan baino. Gero normalean inoz ez dugu izan portaeraren arazoa. Beste leku baten egonda, eta andereñogaz egonda, eta euren artean, eurek alkarregaz egonda, euskara erabiltzeko. Eta helburu nagusia hori izango zala, esango neukenik. Gero horregaz batera, gure barik ere, baina lortzen genduzan hainbat eta hainbat helburu. Claro, zu normalian egiten dozu lana, zoaz etxera, oheratzen zara zure koltsoia, zure... Bai, eske, goratzen dut adibidez, ezta? Ziren literak, litera, gure adina litera, eta... Baina gero, edo baten bat beti esnatzen zan negar egiten, andereño, txisa, ziren amaren edo aitarekiko falta, ezta? Ederton, ez de logo nibe pasan eban eure bezala oso ondo. Eta pega gehiago dekogu sorbe, terpetxetara joateko, baina alegintzen gara edo irakasle batzuk ez dagoz prez joateko, hori bai pasatzen jaku. Baina orain ere, azkenengo urtera orain dekogu, eta moldatu dugu, nahiz eta tutoria ezin da joan, beste irakasle bat, beti gara berdina joaten garenok, hori begia da. Relebo gitxitsuago dekogu, hori gauz eskatzen beti, ez da releboa, baina, aldan neurrian mantenduko dugu, ze ikusten dugu oso berazgarria direla egunetako irtera. Pijamana izin zen, mitikoena. Gauean mitikoen da, pijama egiten zen barnetegiko karrejoen, danak imite eskinen eta azten... Diskoteka, tibiko. Eta neskak alde batien da mutiek beste baldea. Eta gero bat egiten duenean dantxa bestegaz, ja danak astension batera da. Apurka-apurke bat, apurka-apurke. Eta guztoko ebazan batek, beste gara. Lioak egoten ziren. Eta ekin hori guztetan datxo, ez dakin eta gure zuen zen nire nobioa. Eta gela oso horren pendiente. Ia sarso egiten badie, musuete boten deberia. Bai. Urteak garrenean ere, bueltatzen diren, bai praktikak egiten da bezalakon, edo kalean topaten dozu zelakon, aitatu eskero irterak danak emozionaten dira. Gustaten jake gaine da gogoratzen dabe zelako bizitasunak, zelako gauzak, gabak, gabeko istorioak, gabeko ipuinak kontaten genduzena, ibilaldiak edo ibilbidetsuak egindakoak, danak. Orduan merezi du dabe horregaitik jarraitzen dugu egiten. Eskola berriko irtera nagusia izan den horretaragoaz, hau bixara. Barearen ostean dazore gaitza, uda berririk ez guretzat, denborak aurrera etengabian, ta orain ezin eutxi izan ginana. Rutinaren morroiak bihurtu gara, laztana lehen baino lehen aska gaitezan.
gabe arrunt bilakatuta, ohartu gabe heldu gara mugara. Mundua jautzi zaigu gainera, maitia lehen baino lehen aska gaitezan. Ez dakigu non dagoen oberena, bila dezagun beste lekuetan. Bai, zindagizut, ez dizudala inoiz gezurrik esan, eta zaude ziur, ezin izango zaitu dalazu inoiz. Aitortzen dut, izan zarela ine bizitzaren onena, baina orain, maitiaren baino lehen aska gaitezan. Aitortzen dut, izan zarela ine bizitzaren onena, baina orain, maitiaren baino lehen aska gaitezan. Ikasturtearen azken egunean, Gamarrara. Nirtera, Gamarra, ni bello. Azken eguna zan, ez? Zan, bueno, increíble, nik uste dut aurreko hilabetetik ja pentsatan, Gamarra, barikoen Gamarra dagoaz, ia denpora hona iten dagoen, zondo pasakaguz, ez dakiz zer geroan jokoak egiten genduzen, ez dakiz zer. Gustatzen zitzaidana zen kurtso amaierako eskursioa, Gamarrara, Gamarrako piztinetara, baina hori izaten zen, bueno, zen pozik eta umea eta dano piztinara, izaten zen, bueno, ezen niretzako zen irtera politena. Benetan, guzteko jazten, beti pentsetan dut, guzteko jazten behitutea kamera batez edo lan, zelan biziten egoen haren momentuen. Zer, ja, gauza asko ez dute dekotaz, eta bai, ni badakizirela momenturik onenak. Zakaria, krema goza erreko zara! Itxipakia, txoganera noa itxitasun pakien. Eta jan dozu bukadioa bordon itxaren berdozu ez dakizen bedenpora. Benetan, nik akortan az, dekotaz hori txapen oso zonak. Ikasle eta gurasoak datoz eta badoaz, baina eskola komunitatearen zutaberi garrantzitsuena han jarraitzen du, irakaslegoa. Ilusioz lanean, umearen ongizatea helburu nagusitzat dutelarik. Eta hildortara noa, apurbe dinozu guntzu. Orduan, karo, zer ikusia dauka orain bertan. Zate baterako nik neuk erabiltzen doan aginkada tontuarenak, klaro. Esate baterako momentu batean erabilita, momentu txar batean, umeak igual txarto sentitzen danean, edo ikusten dozunean zugandik gertu ez dagoela, gertu egon daiten, apurka, azkenean, dana da emozionala. Da, ondo sentitzen bagara, ikasteko prest gauz, edo ongo gara, ezta? Eta gure lan hori da, apurtxu betumeak gu laguntzen euren dekiezan norbereko ahalmenak eta kapazidade guztiek ataratzen laguntzen, eta gero giro lasai eta maitagarri batean bizitea. Askotan igual etxera noa eta nire sanarra baitu hau zer gertatu zaite, eta berak esaten du, ze polita, ze zuek, umekaz, disfrutatzen dozu eta bueno, lan polita, lan polita. Minio herritik abizenan beti datuzela preguntetan, eta zelan zabiz institututik, eta ez dakizeak.
Eta ondino deko gula hori erlazioa, handeko inokaz, eta maizukaz. Ez que azkenean egon gara urte inogia, gure kasu egun edo, eta azkenean. Eskola eredu batek dakar tankera bateko pertsonak. Ez que nik ez du sinisten profesional hotz eta honetan. Ez du sinisten. Nik sinisten dut pertsona onak diren horietan, beraien bete beharrak betetzen dakizkiten horietan. Egia da irakasle on bat izateko formakuntza asko behar dozula, mediku on bat izateko ere, edo zein esparruan formakuntza behar dozula, eta egon behar zara eguneratua, gauzak irakurri, ikastaroak egin, eta gauza berriei, zabal egon. Gauza asko eta asko ikusi dugu zenak, resultatu moten dabenak, eta ondo doazela, orduan horrek tinkotu egin duguz, eta jarraitzen duguz egiten. Baina, jente barririk etorrizko espalitz, hori behar bada azken batean, tinkotasun horrek, azken batean, zarkitu utza bihurtuko zan, eskola zarkitu egingo zan. Ginetik eta egiten garen bitartean eta gulazio bitartean asko aldatu behar dugu, eta asko ikasi. Ezki irakasle bat ikasten ez dakien ezin da irakasle honik izan. Irakasle batek lehenengo zein behar dauna da, ikasi irakatzen izateko gero. Ez dago, buelta berik ez dago zer egiterik. Eta giro oso ona eguan beti. Eta ez dakit irakasleen artean nik esan aldu dana, gure harremana zala oso estua, asko ezagutzen ginen, eta bueno, eskolatik aparte beste ekintza asko etxen zen alkarrekin. Orduan ondo. Egin falta, suposatzen du beti norbeste baten laguntza behar izan, ezta? Eta horrek gure arteko erlazioak sendotu egin zuen. Horregaitik, naiz eta urte asko pasatu, gure arteko laguntasuna mantentzen da oso ondo. Orduan talde txikia ginen, baina konpontzen ginen primeran, nik uste dut oso talde tinkoa. Gainera, urte asko eraman duguz irakasle batzuk lezaman. Orduan ezagutzen ginen ondo, gero lanean ibiltzen ginen ilusio handiz. Gora berak eduki egon goziren eta egon dira, baina bai, irakasle trinko bat egotea laguntzen du asko, eskolako dinamikan. Dau, talde bat, tinkoa nolabait, euren lepon gainean jausten da eskolaren dinamika, martxa, hortik urteten da, zuzendaritza taldea, deko koste bat. Koste itxel. Gertaten dana da normalian, izaten da jente nahiko entregada eta tiraten da karrotik. Esan bakarrik, lan orduetan erabiltzen zenduan lekua. Lehen zan zure eskola. Eta zure lana, ez bakarri zure lana, zure ardura, eta ardura hori ordutik kanpo eroaten zenduan behar bada. Pero metieron muchísimas horas aquí los profesores, muchísimas horas. Al principio yo creo que estaban más tiempo aquí que en casa. Sí, era terrible, salíamos a las tantas. Muchas horas aquí. Y terminaba una reunión y otra reunión, oye, y tal, no sé qué, oye, que falta esto, falta lo otro, y al día siguiente. Sí, fue una, yo creo que por eso funcionó. Fue un ambiente muy bueno, funcionó muy bien, yo creo por eso. Gu pentsatzen dugu batzutan guk emoten dotzegula ikasle, bai, irakasleak emoten dotzo, baina azkenean ikasleak irakaslei emoten dotziena, zeragoa da, aberazgarriagoa da kontrakoa baino iaia. Ze, klaro, irakasle batentzako balio da benak hori da, bere ikasleak. Eta bere ikasleak zelan bueltatzen dotzien, berak ipinitako indar guztia eta egindako lan guztia, zelan azkenean jasotzen daben berriro irakasleak. Ze ikusten da implikazioa. Ikusi izan dugu zelan lan egiten da eskolaren alde eta hainbeste lan eta hainbeste ordu sartzen dira eskola aurrera eramateko. Obenuela hautatzia, munduko hiritarri zatia, kantu leunak nahi nituzke jarri, eguzkia
Bertan zabiltza maite kontuetan, elkar bizitza jokuan, eta zu berriz bertso txikietan. Kantu leunak nahi dituzke jarri, eguzia hain jubian denari. Zaindu maite duzun hori, kantu leunak nahi dituzke jarri, eguzkia hain jubian denari. Zaindu maite duzun hori, zaindu borroto duzun hori, zaindu maite duzun hori. Bidaia berezi hau amaitzen doa apurka-apurka, eta orduan konturatzen gara danok ez gaudela. Izan ere, eskolan, momentu gogorrak ere bizi behar izaten dira batzutan. Memorian betirako anklaturik lotzen direnak. Momentu txarrak ere alde horretan pasa ditugu, Javi Errementeria, esatu baterako datorki burura, ez da? Gainera herriko jaiak ziren, Javi Errementeria. Iñaki Maia, beste bat, horre kotxe batek hilen zuen frontoiaren aurrean. Egoera latza edo berezia suertatzen danean, bai edonorengan eta maisuarengan be kristolako eragin handia dauka, hori argi dago. Klasean zagozela, justo klaseak amaitu orduko, eta entzuten dozu alako batean sasoi hartako guraso elkarteko lehendakariaren oihuka zebilela, eta nire izena, kepa, da kurdita izan zen, sasoi hartako guraso elkarteko lehendakaria, da niri arraro egin jatan, ordu horretan eta oihuka egotia horrelako andara bat, da atera nintzen klasetik horrikan, dalako batean zauztan oihuka, dardarka, ez dakizelan esan, antxe frontoien aurrean umeren bat etzan da egoela, eta, bueno, hildagoteko moduan eta joat nintzen, eta efectivamente momentu hartan, hilda egoan. Batez ere ikaslea galtzen dituzunean, sentitzen zara, etxo polbo benetan, Ikaslea galtzea da gorrena. Hileta egunean, niretzako izan zen, izugarri, klasean egondako nik uste guztiok egon ginela, bai esker ez ja bakarrik ikasleok, irakasleak orduen duela 25 urte irakasle izandakoak, han egon ziren bebai. Horrek esan gure, gaur egun lezaman ez dauzenak bebai, lezaman dauzenak, igual normalagoa da egotia, bai lezamatik kanpo dauzen irakasle horiek nikan ikusi neuzen, elizatarien ikusi neuzen, eta niretzako izan zen, momentu gogorra, momentu tristea, bai eraberian polite, ikustea, horrek esan gure dugu, bitu, lezamak, lezamako eskolak bebai, zer sortzen duen, niretzako izan zen, unkigarri, gaur momentu honetan unkitu itena, zauko hontetan. Azken urteetan bidean galdutako lagunentzat, zuetaz gogoratzen garelako eta maite zaituztegulako.
Zuezarina izan ginen gu. Gu garena izango zari zuek. Gelak eta karrajoak utzi gelitu dira honezkero. Nagusienek, motxila beteri dutela, etapa berri bati hasiera emango diote, eta besteak, herriko jaien ondoren hemen izango dira berriz ere, ametsez beteta. 25. ikasturte hau bukatzeko, memoria betetzea baino ez da falta. Hemendik aurrera bai, gure konpromisoa arduraduna dala mantendua eta horri egin behar dugule, bai hortik aurrera gauza gehiagotan bai konpromisa dekogu, azkenean esan dutena, hezkuntza da gure herriaren etorkizuna. Cuando las chavalas nuestras pasaron al instituto, estuvimos en el consejo escolar, estuvimos 2 años estuve yo, me parece, y fue una felicitación del profesorado del instituto de lo bien que iban preparados la gente de Lezama. Jakin gurea, baina jakin gurea esan da apurtxu bete moten dugu oso akademikoa, ez da? Hori da kuriosidade da azken batean. Gauza barrien aurrean, begia zabaltzea, eta gauzetaz interesatzea. Burua zabalik eduki behar dugula ikasteko. Eta gainera ez bakarrik liburu edo jakitun handiengandik. Gure ingurunetik ikasi behar da. Uste dut hezkuntza dela maratoia, ez da egun bateko baizik eta gaur bihar etxetxi damu eta aurrerantzean. Orduan ezin dugu hori zeratik hori da denbora guztien gure buruan argi eduki behar duguna, baina oso argi eta bihotzean be bai. Ezeko da, printzipalena ezekoa da. Esaten da ez da bai ezetik urtimea dugu mia berape, okerra bada, okerra izango da bai, ezetik urtimea dugu bitu dute respetoz. Baina, guk ikusten dugu, eskola aurrera dogala, mantentzen dugu gure kalitatea, zenbakia ona dira. Duela 50 urteko eskola, zen beste garai bateko eskola, zen iraultza industrialaren ondorioko eskola bat, eta hori mantendu da gaur egun arte, baina gizarte aldatu da. Eta hasi zen aldatzen ja duela urte pilo. Nik uste du gaur egun, irakasleak, ikasleak bizitzarako prestatu behar dugu. Eskuan edo datozkigun ikasleak hartu, hoberena emon, bakoitzak hartuko du behar duena, eta pasatuko da beste batengan. Eta bigarren maila lanean basagoz, eta ikustea umeak zelan hasten diren irakurtzen, eske hori da, egun batetik bestera, zelan derrepente umea soltatzen da, eta hasten da irakurtzen. Osea, hori da mirari bat moduen. Hor dau aurreko lan bat, hori ez da papatean holan gertatzen, baina horrek emoten dut zuri indarra. Zan jentiak eskola gaitik emote bala dena, eta gustora sentitzen ziela, hori egin da. Izaten dut, Lezama dela nire bigarren herria. Lehenengo bermeo hori, ikutu bez, baina gero Lezama, ni oso ondo pasatu dut, urte asko izan direz.
motxilan edukin batzuk etzatetik aparte, batez ere, nire ustez gauzak baloreak transmititzen dira osmosis bitartez, kontaktuaz. Eta osmosi horretan sartzen da eguneroko bizitza. Sartu nahi zeinan ikusi dut ereiten, deitzen dela eta ezken nibe hori izaten dut eta ni ereiten dut, ezta? Eta, bueno, pues ni jaso dudana, bintzat, ni bizi izan dudana hemen, ohiturak eta dana, eta ikasi dudana, eta gero apartez bai baloreak, ezta? Irakaskuntza buru bat ezagutzen dut, eta dagoen eskola publikoan dagoen pedagogia, nik uste dut pribatuetan, ikastoletan eta dagoen maila berekoa, kalidadezkoa dela. Niretzat da oso importantea pentsatzea hau dela herriko eskola. Herriko parte ia importantena. Hemen egiten dira aktibitate gehienak herri honetan. Orduan hori aprobetxatu behar dugu guztiak eskolakoak eta eskolaketik kanpo gauzen. Gauza bat argi eta garbi daukat. Herria. Herriko jendea. Bai, ze horren bitartez, ni gero nire lanbideko gauza guztiak lortzeko bidea izan dut. Bai, herriko hurbiltasun hori, familia guztiak ezagutzea, gainera familiz famili, ama gurasongandik gaurko seme alaba horren semeak iaia, bai, nik badaukate nirea baliz bezala ja. Eskolak, nik uste dut ez da ja bakarrik Lezamakoak, herri eskolek dekien garrantzie. Ez dela bakarrik zentro akademiko bat. Eskola zelango muini dan, ez da? Horrek ez bakarrik gu eskolako umeontzat, gaur egun eskolako umean gurasontzat, ez? Inkluso irakasleentzat, beraientzape, esan gure dugu Lezamako eskola oso positiboa izan dela ikusten. Oinarria galtzen baduzu, ez dago zuaitzik ere, sustraiak ebaita, gero beste leku batean ipinita handitu egingo dena. Oinarriak eta sustraiak indartxo eduki behar duzuz, eta gero adarrak zenbat eta handiagoak garatu, aberastasun gehiago, baina oinarrizkoa da herriko eskola. Uraren bideak aurrera egiten duen bezala, herria eta herriko eskola publikoak ere aurrera egingo dute. Batzen gaituzten gauzak, banatzen gaituztena baino askoz gehiago direlako, eta Lezamak duen hezkuntza egunero ureztatu behar delako osasuntsu hasteko. Irtetzen den azkenak, argiak amata ditzala. Zabalak joan alizateko aixe zure ondora ta belarrira xamurki esanik maite zaitu dana piztu dizudan suziak zugan iraundezala kantu hau nahi dizut eman zuri herria gu gara iturri zaharreko kantu hau nahi dizut eman zuri herria gu gara iturri zaharreko urberria oraindik hasi asko dut zuregan landatzeko esan ez ditudan hainbat olerki eta asmo elkar lotzen gaituzten sokak ez dira apurtuko bizirik gauden artean
bizirik gaudelako. Kantu hau nahi dizut eman zuri herria, gu gara iturri zaharreko. Kantu hau nahi dizut eman zuri herria, gu gara iturri zaharreko urberria. Kantu hau nahi dizut eman zuri herria, gu gara iturri zaharreko. Kantu hau nahi dizut eman zuri herria, gu gara iturri zaharreko berria.